Donostia Kultura entzat Overworlds beste hitza programa honetan parte hartzea izan da esperientzi berriak, baita ere eta azpimarratu behar dugu, asko dugula irakasteko. Nik uste dut eredu gehala, gauza askotan, programa honetan geu izan geha liderrak, nazioarteko agendan toki bat lortu dugu, elkarlana indartu dugu, abia puntua hizkuntza minorizatu o gutxituen inguruko egitasmoa izan zen. Eslovenia, Irlanda, Macedonia, Frisia, Karibeko, Kurazao, Eskozia, hizkuntza minorizatuen esparrutik aruntza junge. Eta horrek balio izan du herrien arteko ezaguera indartzeko. Adibidea jarriko dut, Irlandan badakizue gaelikoa dela hizkuntza minorizatua, eta izan da, esango genuke, lehendabiziko aldia, gaelikoz idazte duten Irlandako idazleentzat kanpora joateko aukera izan dutenak. Kontuan izan behar dugu, egitasmo honetan esku hartuten ikasleak ez direla ikasle konsagratuak, horientzat izan da, bataioaz gain nazioartean esperientzia izateko aukera.